Historian urrats bat eginez, gure sorrera hartan defendatzen genuen gauza bera gaur ere defendatzen dugula argi utzi eta gero, historian urrats bat eginez, gogora ekarriko dut duela 4 urte, frontoi honetan, Legebiltzarreko hauteskunde bezperan egin genuen ekitaldi hura. Eta gogora ekarriko dut gauza bat jakin dezagun eta ahantz ez dezagun. Sasoi hartan, Aralarrek batzarkide bat zuen. Sasoi hartan, Aralarrek zinegotzi bat zuen Bizkaian. Sasoi hartan, Aralarrek Araban 3 zinegotzi zituen. Eta aurrean genuen erronka hil edo bizikoa zen. 4 urte igaro dira eta batzarkideak ditugu herrialde guztietan. 4 urte igaro dira eta ongi etorri agurra Gernikako Aralarren taldeak egin digu. Erakusten ari gara alderdi bat garela, etorkizuna duen alderdia garela. Eta bide hori badakizue nola urratu dugun? Tinkotasunez eta ausardiaz. Ez dago beste formularik. Tinkotasuna eta ausardia. Tinkotasuna argi uzteko bidezkoa ez den borroka galbidea dela, eta ausardia lagun artean esaten duguna jentaurrean esateko. Tinkotasuna, ausardia. Burutzera goazen kongresua, hemendik urte terdira 2 urtera, ospatuko dian hauteskunde municipal eta foralen abiapuntua da. Beraz, ez da erronka makala eskuartean daukaguna. Gogorra, baina interesgarria. Interesgarria, denok parte garen eta osatzen dugun familia zabaltzeko, Aralarreko proiektua edatzeko, handitzeko, baina dagoeneko makina bat Aralarzale, afiliatu, militante, bihar dugu lanian toki desberdinetan. Batzuk mugimendu sozialetan, beste batzuk udaletxetan, beste batzuk komiteetan. Bakoitzak bere amanez, ezkerretik planteamentuak eginez, denon bizimodua zertxo bat hobetzeko. Gu izan gara gai jendearen ilusioa pizteko. Eta zergatik egin genuen hori, Nafarroan aspalditik ikusten zelako beharra aldatzeko, eta oraindikan ere bada beharra hori. Eta gu egin behar dugu hori, eta ez dago beste modurik. Gu momentu honetan gara oposizio bakarra, gu gara eskerra bakarra, eta badakit, benetako eskerra gara, eta badakit batzuei zaila egingo zaiela hori aditzea, ikusita zeintzuk diren gure bidelagun. Baina sinetsi dazue, hori da Aralarrek duen paperra koalizio honetan. Guk lortu behar dugu beti eskerreko ikuspuntua ematea. Mi experiencia política en el ayuntamiento ha sido dificultosa. No en vano somos un concejal de 11 posibles. El único concejal de una formación abertzale soy yo. Y eso conlleva las dificultades que todos podéis entender. Es dificultoso, pero bueno, eso se lleva con ilusión, con ganas de hacer las cosas bien y con mucho empeño y ganas de trabajar. Gobernuaren sartzearena esperientzia izugarrizko importantea da. Kontutan hartu behar dugu dela Aralen kudeaketa goi mailako instituzio batean, kasu honetan instituzio foral batean, eta alde horretatik nik uste dut asmatu genuen orain dela 2 urtez erabaki genuenean sartzea lurralde honetan kontutan hartuz nagusiak beti izan dira PP edo PSOE eta hien arteko lehia hori dela eta guk sartu genuen gobernua. Eta orain 2 urte pasa ondoren ikusita Eusko Jaurlaritzan sortu den Frente Espainolista PP eta PSOEen artekoa garrantzia handiagoa du kasu honetan
diputazioan eustea alden moduan gobernua. Aralarren ibilbide politikoa, murritza, denporan zehar, baina uste dut, zer demostratu baldin badugu da, freskotasun alde batetik eta zintzotasuna, eta horrek, balore horrek momentu honetan politika guztiz beharrezko di, eta horri uki dau bere islada be hauteskundetan, beste hainbat faktorekin gehituta eta abar, baina uste dugu beharrezko den ezker abertzale zibil eta zabal horrei forma eman indiogula beti ere ezkerrekoek izan behar dien baloretatik, zintzotasuna politikan, freskotasuna eta ideia berrizek, eta herritarrekin batera politika eginez. 25 urte ditut eta badiraia urte batzuk Aralarren sartu nintzenetik. Zer suposatu didan horrek? Eguneratu batea, nire herriagatik, nire hizkuntzagatik, nire printzipioengatik defentsa egitea edo saiatzea gutxienez. Aralar, talde politiko gazte bat da, gazte kosatua, gazte talde bat duena, Iratzarri. Alegia, gazte honitza iritsi behar duen lekura iristen da, Iratzarriren Aralarren bitartez. Orain, autonomi erkidegoko hauteskundeetako emaitzen ondotik, alderdia bera sendotzea, konsolidatzea dugu helburu. Eta hori, zuek eta gu denon artean egin beharreko lana da. Ezkerreko alternatiba abertzalea sendotzeko bildu gara gaur hemen, eta zaudete seguru, etorkizuna geurea izanen dela.